Ikusmiran, han eta hemen. Rocamadour. Rocamadour, Frantziako herri eta komuna da, Okzitania eskualdean dagoen Lot departamenduan. Erdi Aroko hiria, Alzou ibaiaren gainean, kareharrizko itsaslabar batean kokatzen da. Frantziako bigarren tokirik bisitatuena bilakatu da Mont Saint-Michelen atzetik. Eliza garrantzitsuenak Saint-Sauveur eta Notre Dame dira. Eta bertan aurki dezakegu Ama Birjina beltza. Chemin de Croix, erromesek, hiri sakratutik igarotzen ziren bitartean egiten zuten bidearen parte zen. Goiko alderaino iristen zen gurutze bideari jarraituz. Herria kilometro bat inguruko kale batez osatuta dago. Roland Le Pre kalea.